Azken urtietan Euskadiko industria sariak goi mailako teknikarien beharra handitu egin dau. Gorakada nabarmena izan da. Eta Mondragon Goi Eskola Politeknikotik enpresen behar horiei erantzuteko pertsona prestatzen jarraitzen dugu. Gure titulazioek enpresa industrien beharrei erantzuten die. Mekatronikan, diseinuan, fabrikazioan, informatikan, automatizazio eta robotikan. 2019-20 ikasturtean ikasle ugari izan dugu. Eta lehen aldiz automatizazio eta robotikan 2 talde osatu dugu. Titulazio guztietan dual programa sustatzeko indarra handia itzen dugu. Alde batetik, eredu horretan sinesten duelako, eta bestetik Eusko Jaurlaritzak ere hola bultzatzen dauelako. Erronketan oinarritutako ikaste metodologia aktibo eta praktikoak erabiltzen dugu. Eta hezkuntza eredu hori enpresekin elkarlanean garatzen dugu. Dual ereduak eta metodologia aktiboak eragin positiboa daukate ikasleen prestakuntzan. Eta hauen emaitzak agerian agertzen dira ikasleak lan mundura irteten direnean. Horrez gain, fabrika digitala eta konektatua nodoa lideratzen jarraitzen dugu. Proiektu honetan, gure ardura Euskadiko beste lanbide heziketako zentroei Industria 4.0 ekarriko dituen erronken berrien inguruan orientatzea da. Teknika eta ETLekin batera 5 proiektu jarri ditugu martxan. Fabrikazioa, simulazioa, fabrikazio gehigarri, diseinu eta sensorizazioen inguruan. Proiektu hauetan, beste zentro batzuekin elkarlanean ezagutza garatzen dugu. Eta ondoren, gainontzezko lanbide heziketako zentroetara transferitzen ditugu. Ikasturtean zehar aurrera egin dugu enpresako langileak prestatzeko proiektuakin ere. Langileak lanean jarraitu bitartean gurekin mekatronikako goi mailako heziketa zikloa egin ahal izan dute eta beraien ezagutza teknikoki indartu dabil. Bukatzeko, lanbide heziketan dabiltzan irakasle, langile eta ikasleen esfortzua aipatuko nahi neban. Itxialdian ere, aurreikusitako formakuntzaren planarekin aurrera jarraitu ahal izan genuelako. Denboraldi batez, formakuntza online modalitatera egokitu ginen. Eta ikasturte bukaeran, alderdi praktikoa modu presentzialean burutu genuen. Beraz, gure aldetik mila esker erronka guzti hauei aurre egiten laguntzeagatik. Aurrerantzean ere horretan arituko gara.